Apa de noi de prodi a chesketan eta bueno, hemen gera hileroko bazkide zozketarekin, gaurkoa 2018ko azarkoa izango da. Ez daki zenbaren zenbakia den, pila bat. Ez banago gaizki urren 47garrena izan lezke. Ez dakit. Ez 47, ez 23garrena barkatu. Izango da. Ze uste abenduan bi urte egiten ditugula eta. Eta, ba bueno, betikoa ez, ikusten dituzute, parte hartzaileak, hauek dira guztiak. Eta, bueno, beti bezala aurretik azalpentxo bat egingo dizuet. Bazkietzak zeiten du, ba, bueno, gemerontziaren proiektuari bultzada ematen dio. 10 € kostatzen da urtebeteko bazkietzan, eta hainbat abantaila daude. Horietako bat, adibidez, hau, zorrozketan parte hartzea. Jabaren atalez ez atera datik. Eta, bueno, adibidez, ba, esan detena, zozketan parte hartzea. Hilero aukera daukazu, urtebete horretan hilero daukazu aukera jolas baten zozketan sartzeko. Eta, bueno, tokatzen bazaizu zeiten da, ba, bueno, zerrenda, jolas zerrenda bidaltzen dizugu, eta gustokoa baduzu zerrendan bat emat, ba, esan, eta zuretzako da. Beti ere, jolasak ordenagailurako dira. Jolas zerrenda horretan ez badago gustokorik, ba, bueno, limite bat jartzen dugu, 20 € arteraino jolasa, eta topatzen baduzu beste jolasen bat, ba, kondizioen barruan, ba, zuretzat. Eta, bueno, beste abantaila batzuk badauzka, adibidez Minecraft zerbitzarian, ba, bipe izaera daukazu, ba, bipe izaerak ematen dizkitzu kosmetiko batzuk, eta gero, ze daukazu? Zerbitzara betetango aletzateke, ba, zuk prioritatea daukazu. Eta, bueno, beste zenbait abantaila betorkizunean etorriko direnak. Eta, bueno, ba, momentuz hori dago. Eta, bueno, zozketarik ingo diogu, hau dira parte hartzei guztiak, sari bat. Denoi zorte honena opa dizuet, eta ea bat nor den irabazlea. Ba, mausgarren bazkidea izan da irabazlea, zorionak hemendik, jarriko gara zurekin kontaktuan. Eta, bueno, ba, zuekin urrungoian ikusiko gara, zeurenik 24garrena izango da, bi urte egiten ditugulako. Eta, ba, bueno, besterik gabe ikusiko gara. Ale, agur!